Ni Mikel, zu? Jürgen. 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 Erregaz. Jürgen. Horixe. Ez da erreza, Bueno, niretzat bai. Bai, Jürgen. Jürgen. Izen hori ez da euskalduna, ez da? Ba, alemana naz. Lüdenscheidetik etorritakoa. Ai, badio, zerritatik? Lüdenscheid. Ludentzai, oi zer da, Westfalia edo? Oso ondo, Westfalia. Westfalia, no, egia, bai. Pixa geografia badakit. Oso ondo. Ta, ze egiten du Siberion aleman batek? Bueno, hemen bizinaz, Siberiora eskondo nintzen. Adios! Bai. Zenbat urte dara matzazu hemen? Ba, 30 bat urte. 30 bat urte? Siberion, bai. Eta zelan, Siberion? Ba, ondo. Ondo. Ba, herri txikia, inoiz, infernu handia. Oso ondo, zana. Kontatuko didazu zure historia, Jürgen? Etorri, lasai. Bai, Die Tür ist auf, komm rauf. Ah, danke schon. Bitte. Kaixo, egun on. Egun on, Mikel. Sartu naiteke? Bai, erdu nik ez. Bueno, Jürgen, posto naiz ezagutziaz. Opa, Mikel, eserri mesedez. Mila esker, primeran. Bueno, izena Jürgen. Jürgen da, bai, badakit jendeari kostatzen zaio nire izena auskatzea. Batzuk izan dute Rubio. Rubio Eta beste batzuk izan dute, ba, Jürgi. Ba, Jürgi, alemanez da diminutiboa. I Alemanian ez da, ni txikian, az? Ez gizona altua zara, ez da? Ba, hause pentsatzen dut. Beraz, ba, Jürgi ez zaigu gustatzen. Bueno, Jürgen, zer egiten du Alemaniar batek Siberion? Historiagileanaz, historiadorea. Historiadorea. Eta ona etorri nintzen udal artxibo baten bila. Eta benetan altxor bat topau nuen, ba, oso interesgarria. 18. mendeko dokumentazio oso zabala da, eta niretzat benetan altxor bat. Eta hau da, Siberioko historia 18. mendean. Siberioko historia 18. mendean? Zuk hori aztertu zenuen eta hori landu zenuen. Tesis doktorala zan. Jürgen, zu Ludenscheitetik etorri, Siberio bezalako herri txiki batera. Bai. Lehenengo egun haiek nola gogoan dituzun? Ba, etorri nintzen kotxez. Beraz, ba, fiesta txiki batekin, matrikula alemana, eta jendeak pentsatzen zuen, ba, hau, portugiz bat da, mendian egiten duena, lan egiten duena, baina ez, lehenengo kontaktuan, ba, herriko jai batean izan zan, eta, bueno, garagarro batzuk hartu, eta horrengo egunean, ba, kuadrilla izan. Bueno, ondo, ez da? Eta batean. Arrera ona esan daiteke. Bai, arrera ona. Eta lehenengo kontaktura, adibidez, non jarri zinen bizitzen, edo? Ba, familia batean bizi nintzen. Ai, ba, adoptatuta bezala, edo pixak, apupillo? Zenetzatatu ninduten. Bai. Nola zuten izena, etxekoa? Rafa eta Gregori. Eta, klaro, han lar jaten nuen, eurek beti, bere maitasunez espresatzen, hartu apurri gehiago, indabak eta nik nire maitasunez espresatzen dana jan nuen. 6 astetan 4 kiloatu nituen gorantziak, Rafa eta Gregorientzat. Gorantziak, Rafa eta Gregoriarentzat, hemen dago, Jürgen, oso ondo zainduta, gaur egun ere. Eta azken finean, alkaten gana jo behar nuen, laguntza eskatu nion alkateari, eta handik atera, eta abadetxean bizi nintzen. Abadetxeran? Beraz, Rafa eta Gregorianetik, abadetxera. Ba, novia tupau arte, zen eta abadetxean novia gaze zena bizi. Pekatu. Novia tupau, abadetxea galdu, baina bizitza osorako emakumean irabazi. Hori da, maitasuna. Ahora nire maitasuna, ahora nire bigarren altxorra. Bigarren altxorra, lehenengo altxorra, artxiboa. Artxiboa. Hori da, bigarrena maitasuna. Maitasuna. Bi altxor bakarrik ez, badau hirugarrena ere. Altxor gehiago? Erakurtzeko nizun. Jo, hemen txundituta nauka hemen Jürgenek. Hau da, nire hirugarren altxorra. Eta zer da, Jürgen? Hauntz gaztai. Hauntz gaztaia. Bai, zoratu bizerez. Bai, zure baimenarekin? Bai. Gozo eragiro. Bai? Bai. Arrazoi altxorra, Bai. Lehenengo bizu aldiz, hauntz gaztaia froten nuen amezula auzoan banekin. Ni hemen geratuko nazen. Artxiboa, maitasuna eta gaztaia. 3 altxor. 3 altxor. Eta zu Alemani herritzan da, zerbezaren gatik, garagardoaren gatik, aritu behar dizut. Beitu. Ni etorri nintzenean, marka bakarriko garagarroa eraten zuten, eta niretzat ez zanguztuko. Karo. Irain zuen eskazuen, garagardo pila eta kalitatezko. Eta orduan ikasi nuen nik neu garagarroa egiten. Garagardoa egiten dezu. Bai, eta nik etxean egiten dut. Bai, ointxe erakutziko dizu. Etorri nik ez. Adios, hau barabila. Etorri, Mikel, etorri. Bai. Bai, hau da, nire garagardo fabrika. Adios, bai. Hemen txeak azu garagardo fabrika. Lupulua, zerealak,
Jo, ze ondo jarrita dakazun dena. Bai. Jurgen, eta hemengo beste hau zer da? Hau da sauna bat. Sauna bat? Bai, nire gurasoen etxean bat, zigoen bat, eta han ikasi nuen, eta klaro, handikona, nik katarrurik bapez. Katarrurik ez? Ez, izerdi asko botatzen da sauna, bai. beraz, toksinak botatzen dituzu, eta ondorioz ez da katarrurik. Forratu nahi duzu? Bai, nire gomidatzen banauzu, noski. Piztuko dut, eta guazen barrurik. Bai. Bueno, Jurgen, zuk esan bezala, Venga, guazen barrure. Guazen barrura. Bueno, hau da beroa, hau da temperatura. Igo. Zela. Jo, egia esan oso ondo, Beroa, Begira, Mikel, 1 gradu da. 1 gradu? Ikusten da, Haze beroa. Eta esan dira da, katarroak ez da... Bai, ez duzu harrapatuko. Eta ez dago arriskoa deshidratatzeko edo... Baina badokot remedioa. Ojo, Jurgenekin. Begira, Mikel. Adiós. Etxean egindako garagarroa. Etxeko garagarroa, zuen eginakoa, Jurgen. Prost. Honegin. Hoi da. Honegin. Bueno, Jurgen. Ikasi dut, Jurgen, danke son eskarrik asko denagatik, eta 3 altxorrak erakustegatik. Zure lana, hauntz gazta eta zure maitasuna. Maitasuna esan dudala, lehen Pirrasen teoriak arrazoi du. Bizkaira etorri, Severiora etorri eta ligatu egiten da. Jurgen Alemaniatik etorri eta ligatu egin zuen. Baina Pirrasek egin zuen txuleta piparrakin. Jurgenek abantaila badu Alemaniatik saltxitxarekin etorri zen eta. Zenek pentsatu zuk artxiboa aurkitu zen duenean, bertarakotu behar zendunik Zeberioko herrigunean. Gero Kupidok gezi bazartu zure bihotz bigunean, euskera klik egin bihotzean, ta hauntz gaztak garunean. Artxioa maitasuna gazta, altxorren begirunean, ta guk altxor bat aurkitu dugu, aurkitu zaitugunean, ta guk altxor bat aurkitu dugu, aurkitu zaitugunean.